Google Calendar gure Googleeko kontuari atxikitua dugun egutegia da. Kalendarra hau jarri daiteke bai telefonoan, webetik, tabletetan, bai hainbat gailutan jarri dezakegu eta kontua da sortzen dituzten gertaerak denetan sinkronizatiko direla aldi berean. Ikusi behar dugu nola funtzionatzen duen. Gertaera bat sortu nahi badut, badut aukera hemendik sortzeko, bai? Edo, bertzela, nahi duten egunean, adibidez, datorren astelehenean, bi klik egin gainean eta sor dezaket gertaera. Gertaera honi deituko diot bilera, bai? Nahi dut egin hilabete honetako astelehen guzitan bilera bat, ikasturte hasiera hau koordinatzeko. Izena jarri diot eta lehenbiziko gehitzen aldutena da ordua, bai? Ordua izanen da goizeko 10:00-tik 11:00-etara, bai? Aukeratzen aldut bere iraupena, ordu bat, edo eskuz ere jartzen aldut nahi dutena. Nahi banuen 2 ordutako ere bai, jartzen aldut eskuz. Hoi ikusita gero, egiten aldut markature bai egun osoko gertaerak. Bai? Markatzen manun egun osoko gertaera bat dela, ordua desagertzen da, eta agertuko zen formato desberdinean. Bilera ordu batekoa denez, aukeratuko dut 11:00 arte eta hortan utziko dut. Errepikapenari dagokionez, aukeratuko dut astero errepikatzea nahi dutela, astelehenetan, eta noiz arte nahi badut, hau da, bakarrik hasierako hilabete hau egin nahi badut, personalizatu dezaket. Eta aukeratuko dut astelehenero, noiz arte, irailaren 28 arte. Egiten dut, eta ja errepikapena ere bai konfiguratua dago. Gonbidatzen alditut partaideak, bai? Gonbidatuko dut Tafallako aholkularia, bilera horretara, eta gertaera hau bidaltzekin emanen dit aukera berarire abisua bidaltzeko. Atxikitua, gertaera bakoitzak atxikitua dauka, Google Meetekin bideokonferentzia aukera egiteko. Bai? Nire kasuan ez da izanen bideokonferentzia, bilera zuzeneko eginen dut, orduan hau ez dut aktibatuko momentuz. Ikusten dugun bezala, gonbidatzen banuen ere, hemen dauka bideokonferentzia horren helbidea. Zer gehiago gehitzen alditut? Gehitzen aldut kokapenare bai. Hau, izanen da Doneztebeko eskolan, orduan aukeratuko dut Mendaur ikastetxe. Eta azkenik idazten aldut azalperen bat, bai? Ikasturte hasierako bilerak, formato txiki bat ere eman dezaket, ikusten dugun erraminta hauekin, eta behar izatekotan ere, gehitzen halko nun eraskin bat, bai Drivetik, edo baitere igotzen halko nitun nire ordenagailutik. Hau denaia konfiguratua dutelaik, eginen dutena da gorde. Gordetzeko denboran, ematen dit aukera bidaltzeko gonbidapena partaide guziei. Bidaltzen dut, eta Tafallako aholkulariari
agertuko zaio. Ikusten dut ja programatu dituztela 3 bilera hilabete honetan, goizeko 11etan, eta edozin aldaketa egin nahi badut, edita dezaket eta aldaketak egin. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.